Gipuzkoarrek txirrendularitzari dioten zaletasuna argi eta garbi ikus daiteke kirol honekin loturik Kutxak bere fototekan jasota duen bilduma bikain honetan. Gure herriak kirol jarduera honen alde beti erakutsi izan duen interesa gogoraziko digute 95 argazki hauek. Argazki hauetan gure geografiako herri desberdinek hainbat lehiaketatan izan duten partaidetza ikusi ahal izango dugu, eta bide batez duela zenbait urte jarduera horien estenatoki izan ziren lekuak ere ezagutuko ditugu. Epaileekin eta prentsarekin batera lortutako antolamendu bikaina, horiei oihartzun zabal bat eman nahi horretan, emakumeek horrelako lehiaketatan izan duten parte hartzea eta abar. Erakusketa hau ikusi zuhartuko gara, kirol honi diogun zaletasunak bizirik segitzen duela gaur egun ere, baina era berean ikusiko dugu, denborak aurrera egina hala, gauza guztiek ez dutela berdin jarraitzen. Horren adibide dugu ziklokrosaren aldeko afizioa, duela urte batzuk hain garrantzitsua zena, baina gaur egun mendiko bizikletak zokoratua duena. Oh, I'm so afraid to make that first move. Just a touch and we could cross the line. Oh, every time she's near, I wanna never let her go. Confess to her what my heart knows, hold her close. Why don't you kiss her? Why don't you tell her?